Baloiaren atzetik doaz hogeita bi, jokaldi bikainak da hamaika opari. Futbolaren munduan kontu zarugari, ez gara jardezagun bertain jokalari. Zoropila, zoropila, ostiko talokazpilaz. Arratsalde on denoi, hementxe gara beste behin, ekainaren 18 munduko futbol txapelketako lehen jardunaldia amaitu da. Gaur bertan genuen goizeko lauetan Uzbekistan eta Kolonbiaren arteko partida, hau zen lehen jardunaldiko azken partida, eta horixe, azken partida hori ikusten, nola ez, orain arte jokatu diren partida guztiak bezalaxe, Josemari Ibarburu genuen, beraz, Josemari, lehenik eta behin, arratsaldeon, zer moduz, nola doa munduko kopa hau? Arratsaldeon, Josu, lehenengo aste mamitsua, uki dugu, nahiko partida desenterekin, egia esan, ez dakit asko edo hainbat ikusteko parada izan zunik, egia esan, espero nuena baino gehiago ikusi ditut, baina hala ere, ezinezkoa gintzait denak ikustea, baina futbolari dagokienez behintzat gozatu dut, eta partida honak ikusteko aukera izan dugula, pentsatzen dut. Bai, munduko kopa honek ez du etenik, aipatzen ari garen moduan, lehen jardunaldi hau bukatu den heinean grabatzen ari gara bigarren saioa, baina errealitatea dagoeneko bigarren jardunaldiare jokoan dugula, Josemari. Oraintxe bertan arratsaldeko 6 eta 22 diren honetan, Txekiar Errepublika bat, Hego Afrika huts, beraz ez du etenik munduko kopa honek. Bai, bigarren jardunaldia eta iaia hilala biziko partida, ze Txekiar Errepublikak eta Hego Afrikak galdu egin zuten lehenengo jardunaldian, Txekiarrek Hego Korearen aurka eta Hego Afrikak Mexikarren aurka. Beraz, gaur galtzen duena kolokan gelditzen da, nahiz eta, badakigun ere, garaipen batek azken jardunaldian aukera asko ematen dizkizula 3. postuan sailkatzeko, gaur egun badakigu, talde gehiago dira mundialean, beraz, aukera gehiago daukate sailkatzeko talde asko. Halaxe da, pixka bat gaurko saioan saiatuko gara lehen jardunaldi honetan gertatu diren partidak eta goraberak laburtzen, baina esan daiteke lehen jardunaldi honetan polemika sorrarazi duen gauzetako bat hidratazio etenaldiak izan direla, Josemari. Pentsatzen dut hainbeste partidarekin benetan hidratazio etenaldiak merezi ditugunak gu garela, ez, ikusleak. Askotan partida guztia jarraitzea zaila izan delako, baina, kexa asko ikusi ditut, eta esako nuke zentzudunak ikusita, partida guztietan egiten ari direla hidratazio etenaldi horiek, eta atzo bertan, Toronton jokatzen zen partidan, 19 gradu egiten zituen, eta hidratazio etenaldia egitea, ez dakit nik guztiz beharrezkoa zen, beraz, hor dagoeneko kexa asko izan ditugu, munduko kopa honi dagokionez, eta nola ez, deno dakigu etenaldi hauek iragarkiak jartzeko aproposak direla, eta hortik ere FIFAk dirua atera nahi duela, beraz, Infantino bere azpijokoetan ari da, Bai, esan duzuna, atzo gauean adibidez Ghana eta Panaman artekoa Toronto jokatu zen, 19 gradu, euri zaparrada nabarmena zegoen gainera zelaian, eta kasozuk, fizikoki eskaxago zaudela Iñaki Williams baino, beharko duzu agian hidratazio tarte bat, baina ez dakit egoera horretan beharrezkoa den, baina bai, hidratazio pausa edo deitu ordez, ez dakit, iragarkietarako pausa deitu altzaio, zen nik uste horrela egin dagoela, eta azkenean hasieran akaso barre pixka egiten duzu, baina partiduro, hogeita 2 minutu horbiltzen den momentuan, beti sekulako etenaldia egiten da, iragarkietarako, jokariak ere, ondo egiten dute, atxeden pixka bat hartu, entrenatzailearen aginduak entzun, baina
bai, askotan ez du zentzurik horri hidratazio pausa daitzea, ez dagoelako horrelako beharrik, eguraldia dena ikusten deguna delako. Hori da, inolako irizpiderik gabe hartutako erabaki bat dela, baina zer egingo dugu. Lehen jardunaldi hau pixka bat borobiltzeko eta laburpena egiteko, ondo baderituzu jardunaldi bakoitzean 3 aukeraketa egin beharko ditu, Jose Mari. Alde batetik jardunaldiko ezustekoa eskatuko dizut. Bigarren puntu batean atxekabea sorrarazi dugun talde bat ere eta momentu bat aukeratu beharko dugu. Eta 3. aukeraketa momentu bat izango da. Izan daiteke gol bat, izan daiteke zelaien edo eta armaian gertatu den zerbait, eta ondo baderituzu jardunaldiz jardunaldi aukeraketa hauek egingo ditugu. Lehen puntua, beraz, ezustekoa aukeratzea litzateke, esango nuke guri eta baita entzulei ere ziur aski ezusteko nabarmen bat bururatuko zaiela, baina horixe bera, galdetuko dizut, Jose Mari, munduko kopa honetako lehen jardunaldian, zein izan da zuk aukeratuko zenuken ezustekoa? Bueno, bai, nik uste ez dira ere oso ezusteko handiak gertatu agian, baina bai, bat agian nabarmena nik uste du Cabo Verdek Espainiaren aurka lortutako puntua, ezta? Hutsean mantendu zuen bere atea, Espainiak ere naiz eta aukera batzuk bizituen ez ditzaidan iruditu ez sekulako aukera sorta eduki zuenik, sekulako ez oso behartuta eduki zuenik atzean sortzera Cabo Verde edo benetako defentsara nahitea, naiz eta bai, Espainiak 174ko baloi jabetza eduki zuen, 27 erremate egin zituen, Cabo Verdek 6 edo 7, ez dakitzen bat, baina bai, merezi zuen Espainiak garaipenan, Ruetek merezi izaterako, baina ez zuen ere ez sekulako aukera sortu, eta azkenean, Cabo Verdek bozina atezain handiarekin, 40 urteko jogariarekin, lortu zuen hutsean mantentzea atea, eta, bueno, Cabo Verden historiako lehen puntua mundial batean. Bozinazo galanta, eman zuen hor lur mutur berdeak. Imaginatzen dut esan duzu moduan ezusteko hau aukeratu duzula, Cabo Verderen garaipena espero zenuelako, partida hasi aurretik, baina iruditzen zait munduko kopa batean estrenatzeko modu paregabea dela, kontuan izanik ze ezaugarri dituen Cabo Verdek, nola iritsi den munduko kopara, eta gainera ziur aski favorito handienen artean dagoen Espainiaren aurka izan da, lehen puntu hori lortzea, ikaragarrizkoa iruditzen zait, bozina izan zen ziur aski partidako protagonista handiena, geldiketa polit batzuk egin zituen, baina egia da, ez zuela ikaragarrizko lanare izan, baina sare sozialetan ere ikaragarrizko arrakasta izan du, partida hasi aurretik 50.000 jarraitzaile inguru zituen Instagramen, eta oraintxe bertan, duela gutxi begiratu dut, eta 10 milioi jarraitzaile baino gehiago ditu, beraz horrela ikusten da, munduko futbol txapelketak duen inpaktua, ez soilik zelaian, baizik eta zelaitik ere, sare sozialetan duen inpaktu hori, beraz, bozinak orain 40 urte ditu, ziur aski laster ere futbola utzi beharko du, baina orain, sare sozialekin ere, bizitza aurrera eraman dezake. Bai, hori da, munduko kopa batek sortzen duen ere, bai, ez? Tipo bat, inorketzuela ezagutzen, adibidez, azken 2 urteak Chavez, Portugaleneko bigarren mailan jokatzen ibili da, aurreko biak Eslovakiako ligan egin zituen, lehenago Zipren, oso liga ez ezagunetan jokatzen ari zen, baina, bueno, eta, Espainia ezerako talde ezagun baten kontra, segulako partidua egin, eta jarraitzaileak horrela egotzen zizkizu, berak ere pixka bat flipatuko luken ikuste, baina, bueno, bai, eta, bueno, ikusi da adibide bat jezela jartzeko munduko txapelketak batek mugitzen duena ikusteko, ikusi dut, ez, NBA bezalako liga famatu bat, NBA-an ikusi dut, bere jarraitzaile kopuru nola igotzen ikusita, 25 jokalarik liga osoan bakarrik dauzkatela, bozina baino jarraitzaile gehiago oraintxe bertan, beraz, hori. Ikaratza eta, bueno, futbolak ere mundu osoan daukan oihartzuna, ez da? Hemen, Jose Mari barkatuko nauzu, baina moztu egin zait pixka bat audioa, beraz, azken momentuan esan duzuen hori ez dut guztiz ulertu, baina ulertu dudana da NBA-ko kasuan, 25 jokalarik soilik dituztela, bozinak baino jarraitzaile gehiago. Bai, hori esan dut, eta bai, bez, horrelako momentuetan ikusten dela, ez, munduko kopa batek, eta futbolak ere bai, duen oihartzuna, eta mugitzen duen guztia, ez da, zenbat jarraitzaile dazkan, eta hori, partidon batek,
nola egiten aldatzen duen pertsona baten egunerakoa, ez? Ikusi genuen tinpeinena, beste kasu bat zela, hori argentinar youtuber batek egin zuelako guztia, baina tinpeinek partido batean egindako ikusi, ezta? Halaxe da, nere kasuan ezusteko moduan beste partida bat aukeratuko dut, agian ez da munduko ezustekorik handiena, baina meritua eman nahi diot asteasuko aztiari. Kasu honetan Suitzaren eta Katarren arteko partidaz ari naiz. Kontuan izan behar da, Katarrek lehen aldiz munduko txapelketa batean 2022 urtean hartu zuela parte, antolatzaile moduan noski txartela ziurtatuta dauzulako, baina 2022 urteko txapelketa hartan ez zuen punturik lortu, eta aurten bere historian lehen aldiz munduko futbol txapelketa batean puntu bat lortzea lortu du kasu honetan Katarrek, eta esan bezala, aulkian Julen Lopetegi izan da. Egia da, Suiza txekabeen artean salkatu dezakegula lehen jardunaldi honetan, ez zuen bereziki fin ibili Europako taldea, eta aukerak izan zituen arren ez zuen asmatu, eta azken unean Katarrek, esan bezala, puntutxo bat lortzea lortu zuen, eta hori da, nire lehen jardunaldiko ezustekoa. Bai, laurogeita hamar laugarren minutuan ezkerregaletik egindako erdira batean errematea aurkitu eta Katarrak banako egin zuen. Egia da, Suitza, lehenengo zatian batez ere nagusi izan zela, ukizituen aukerak, estatistikak begiratuta ere ez, expected goals famatu expected goals esperotako golak direnak, Katarrak 0,60 zituen eta Suitzak 3,20. Eta bakarra egin zuen, penaltiz gainera, eta batez ere lehen zatian barkatu zituen aukerak Suitzak, bigarren zatian Katar gorago etorri zen, eta azken minutuan lortu zuen puntu hori, ez? Egia 2022an gainera antolatzaile izan da oso txapelketa eskasia egin zuen, gehiago espero zenean, Asia Kopa irabaztetik zetorren, baina, eta horrentan nagian, presio pixkat gutxiagorekin, eta, egia da Lopetegiren lan honarekin batez ere zilkatze fasean, beraien lehen puntua lortu dute, eta egia da ere Lopetegirenei meritu eman behar zaiela, eta multzo horretan dena berdin du, Suitza, Kanada, Katar eta Bosnia dira, danak bana beraien artean, eta hori, horrengoz dena berdin duta, eta gaur hasiko da bigarren jardunaldian, gaur gobean jokatzen baitute Suitzak eta Bosniak. Bigarren aukeraketarekin jarraituko dugu, kasu honetan atxekabea sorrarazei dugun talde bat edo eta behintzat momentu bat aukeratu beharko dugu. Zuk dagoeneko lehen putu horretan esango nuke ezusteko aukeratu duzun moduan atxekabea sorrarazei dugun talde bat ere aipatu duzula, baina ez dakit zehazki ze talderekin eta ze partidarekin geratzen zaren. Zalantzak eduki ditut, bat baina gehiago izan zitekeen, baina atzo jokatutako partidora joango naiz, Portugal bat, Kongoko Errepublika Demokratikoak bat, egia esan Portugalen partida oso eskasa iruditu zitean. Bai, ni ere hemen ados nago egia esan, eta gainera hemen noski espektatiba kontuek ere asko egiten dute. Egia da oraindik lehen jardunaldia dela eta ezin ditugula ondorio gehiagia atera, talde askok erakutsi dutelako, denboraldi amaiera honetan atsedenikia eduki gabe jokalari asko ez daudela momenturik onenean, beraz, oraindik ez ditugu ondorioak aterako, baina Portugalek Kongoren aurka egindako partida bereziki kaskarra iruditu zitzaidan, kontuan izanik ze jokalari dituen, eta batez ere goiko postu horietan aipatu genuen, nik ez dakit xomorroa 11koan egoteko moduan dagoen, esango nuke ez, baina Roberto Martínez bezalako entrenatzaile batek ere aldaketa gutxi egingo dituela aurre ikusten dut, baina nik goiko postu horietan bereziki beste jokalari batzuekin, beste perfil batzuekin probatuko nuke. Bai, gainera berak antratzaile kataluniarrak adierazi zuen bukaeran prentxaurrekoan, ez? Agian goian mugikortasun gehiago faltatzen zaiela aurrariai eta azkenean nik uste berak ere eman ziola erantzuna bere buruari, ez? Azkenean, Gonzalo Guedes aulkian zeukan, Gonzalo Ramos oso berandu atera zuen, eta horiek dira aurrari batzuk eman dezaketena, ez? Zuk nahi dezun hori, baina,
Arraroa da, zen Nuno Mendes, Jon Neves, Vitinha, diez, Europako, azken urtean Europako talde hoberenean jokatzen ari den jokalea dira, eta oso jokari importanteak talde horretan, Paris Saint-Germain, aurretik Bruno Fernandes daukate, Inglaterrako ligako asistentzia emaile onena dela, Bernardo Silva, bai, sekulako taldea dute, baina egia esan, oso joko eskasa, partida atera jaurtik eta bakarra, partido osoan, Joao Nevesen gola izan zela, eta bai, egia da ere Kongok bere Kongo izena daukanetik lehen mundiala dela, eta oso partido txukuna egin zuen, eta benetan merezitako puntua lortu zuten, eta esan beharra dago ere, estatistikak begiratuta, bi jaurtik eta zituela atera, Portugalek bat, beraz bat gehiago, beraz aukera aldetikan Kongo gehiago izan zen, Portugal baino, Portugalek baloi auki zuen eta baina nahi eta ezin konstante batean, eta bai, oso puntu eskasa. Nire ustez, jende askorentzat favoritoetako baten selekzio batena. Bai, nabarmen hobetu beharko du Roberto Martinezen taldeak, eta nire kasuan, atxekabetu nauen taldea Tunisia izan da, Jose Mari. Lehen jardunaldi honetan 5-1 galdu du Suediaren aurka, ikaragarrizko jipoia jaso zuen talde afrikarrak, baina gehien atxekabetu nauena ez da emaitza izan, baizik eta ondoren gertatu dena, ez? Tunisiak lehen partida honetan galdu ondoren, orain arte internatzaia zen Sabri Lamouchi kaleratzea erabaki du. Ez da munduko kopa batean gertatzen den lehen aldia, hau da munduko kopa hasi eta entrenatzailea kaleratzea, baina iruditzen zait oso goiz dela erabaki hau hartzeko, eta behintzat erabaki hau hartzekotan, hau bezala, munduko txapelketa hasi aurretik hartzea, ez dakit konfiantza gutxi zuten entrenatzailearengan edo eta emaitza gehiagizkoa iruditu zitzaien, baina esan bezala, kasu honetan entrenatzailea kaleratu dute, eta errepasatu ditzakegu, hau gertatu diren kasuak, ez? 1954 urtean Eskoziak entrenatzaileak kaleratu zuen, lehen jardunaldiaren ostean, eta 88an, hau deigarria iruditu zait, 3 selekziok kaleratu zuten haien entrenatzailea. Saudi Arabiak, Hego Koreak eta, nola ez, Tunisiak. Beraz, orain arte 4 kasu hauetan soilik gertatu zen entrenatzaile bat kaleratzea munduko kopa hasi ostean, eta Tunisiak 2026 urtean, berriz ere, entrenatzailea kaleratzea erabaki du, eta munduko koparen historian, Tunisia da 2 aldiz entrenatzaile bat munduko kopa hasi ostean kanporatu duen selekzio bakarra. Beraz, ikusiko dugu, ea nola erreakzionatzen duen talde afrikarrak eta datozen jardunaldietan zer egiten duen, baina ikusita zein den bere multzoa, Japoniaren eta Herbereen aurka jokatzea ez da xamurra izango. Bai, jason nik ere nuen espero egia da kriston jipoia jaso zutela, bueno, zalantza asko uzten zituen Suedia baten kontra teorian, ez? Izen handiak ditu jokari bat ez aurrealdean, Gyökeres eta Isak, baina, bueno, ala moduz sartu zen mundialera, errepeskan sartuta Nazioen Ligan ondo gelditu eta gero, baina berez mundialako sailkapenean oso eskasia dituta, eta, bueno, duda asko uzten zituen selekzio baten kontra, baina lehengoan partida erabat nagusi izan zen Suedia, ez? 5-1 egia esan poia hondia izan zen, egia berdintzea lortu zutera Tunisiarrek partidua momentu batean, baina oso itxura eskasia eman zuten, egia da. Baina, bueno, entrenatzailea, egia esan, albiste harrigarra izan zen, ez? Akaso hori, gertuen geneukan mundial baten gertuen genekan kaleratzea akaso duela 8 urteko mundialean, ez? Espainia eta Lopetegien arteko hori izan zen, baina etzen debuta egitera iritsi, baina, bueno, bakigu Rubiales nola ibiltzen zen, federazioan zegoen garaietan, ez zuen bat ondo egiten, baina, bueno, eta, bueno, orain harrigarria, Herbert Renard, frantsesa fitxatu dute. Bai. Azkeneko mundialean Saudi Arabiaren kargu egon zen, eta, bueno, Argentina txapeldunari irabaztea lortu zuen. Oso, ibilbide arraroa daukan entrenatzailea da, Herbert Renard, bera frantsesa da, baina Zambiako entrenatzailea izan zen, baita ere Angolakoa, berriro ere Zambiakoa, gero Bolikostakoa, Afrikako pairatzi zuela, Marrokoko entrenatzailea izan zen, Saudi Arabiakoa, gero Frantziako
emakumezkoen selekzioa, eta berriro Saudi Arabia, eta orain Tunisiakoa, beraz Afrikatik batez ere kriston bidaiak egindako egindako entrenatzailea, Bai. eta bueno, bintzat egia da emaitzak Afrikako selekzioekin lortu ditu. 3 aldiz irabazi du Afrikako urteko entrenatzaileen saria, 2012, 2015 eta 2018an. Eta bueno, ikusi beharko da ze erantzun ematen dion Tunisiak egoera honi, baina egia da, bi partio nahiko zaila ditzen zaizkiola, Herbereak eta Japoniaren aurka. Elkarren artean bina berdin zutera lenguan, beraz, bueno, ikusi beharko da, baina bai, zuk esan dezun bezala, Tunez ere jardunaldi honetako atxekabetako bat izan da. Badakigu aurtengo txapelketa honetan 3. postuan geratzen bazara eta gutxi gorabehera golaberaje on batekin pasa zaitezkela, baina kasu honetan noski porrota jaso zuen, dagoeneko -4 du golaberaje general moduan, eta Japonia edota Herberen aurka ez dakit nik garaipena lortzeko gai izango den, baina bai ala bai, datorren fasean, hurrengo fasean egon nahi badu, Tunisiak 2 partida horietako bat irabazi beharko du. Eta orain bai, azken aukerak eta Jose Mari, momentu jakin bat aukeratzea litzateke. Ez dakit ze momenturekin geratzen zaren momentuz lehen jardunaldi honetan. Bueno, momentu batzuk ere eduki ditugu, baina, bueno, ni Kurazaoren golarekin gelituko naiz. Bai, Alemaniak, bueno, 7-1 irabazi zuen, ematen zuen partida oso erraza izango zela, hala izan zen, baina 6. minutuan Felixen Metxaren gola eta gero, baina 21. minutuan Libano Komenentzia Zuricheko jokariak berdintzea lortu zuen, eta, bueno, Kurazaoen historiako lehen gola, eta ikusi zen, bai, entrenatzailea dikat bokatetik jokari guztietara unkituta, asko negarrez, sekulako ospakizun momentua izan zen, eta, bueno, nahiz eta gero Alemaniak azkenean 7 sartu zituen, hor Kurazaorentzat hortxe ez, munduko kopa jokatu duen oraingoz jokatu duen herri txikiena da, eta, bueno, beraien post momentu hori hortxe dago, azkenean Alemania tokatzen zaizu zure debutean, badakigu sekulako herrialdea dela, eta hainbat mundial irabazitakoa, eta, bueno, Kurazaok azkenean, bueno, zenbat biztanle ditu, oraintxe ez gogoratzen, badakit hiriburuak 86.000 inguru zituela, beraz, hori, Euskal Herriko edozein hiriburu, baino desente txikiagoa da, bueno, Ipar Euskal Herrikoak kenduta, noski, baina hori, orduan, bueno, beraientzat sekulako post momentua izan zen, eta hortxe aukiko dute, nik uste betirako. Bai, niretzako ere momentu hori oso esanguratsua izan zen. Egia da, Alemania nahiko patxal hasi zela, eta bereziki lehen zatian ez zela ondo ibili, bigarren zatian bai, hobetu zuen eta golak sartzeko aukera izan zuen, baina lehen gol hori, Kurazaoren lehen gol hori berdinketa ezartzekoa, iruditzen zait historiara pasako dela, eta herrialderentzat, zuk aipatu duzun moduan, 150.000 biztanle inguru dituen herrialde batentzat, oso hunkigarria izan zela, hortxe ikusi genuen Dick Advocat aulkian, emozionaturik, eta iruditzen zait, inoiz ahaztuko ez duen momentu horitako bat dela. Nire kasuan, beste momentu bat aukeratuko dut, hau ere zusteko bat izan zela esango nuke, Australiaren eta Turkiaren arteko partidan, Australiak 2-0 gainditu zuen Turkia, eta lehen gola sartu zuen jokalariaren inguruan hitz egin nahiko nuke. Kasu honetan, Nestori Irankun da, oso jokalari fisikoa, indartsua, gol ederra sartu zuen, eta historia oso berezia du. Bere kasu honetan, bere gurasoak Burundikoak dira, baina bera etzen Burundin jaio, bera Tanzanian jaio zen. Kontua da, 80ko hamarkadan, zehazki 1983 eta 2005 urteen artean, gerra zibil bat eman zela Burundin, Hutuen eta Tutsien arteko gerra zibil bat, eta Irankundaren gurasoek Burunditik alde egitea erabaki zuten, alboan dagoen Tanzaniako herrialdera. Bertan jaio zen Irankunda, Tanzanian, baina
errefuxiatu zelai batean jaio zen. Hau da, bere familia ihes egiten ari zen, gerra zibil horietatik, eta Nestori irankunda, errefuxiatu zelai batean jaio zen, Tanzanian. Tanzanian Mhm. 3 hilabetez egon ziren, ez dakienarentzat Afrikako hego-ekialdeko herrialde bat da, kosta duen herrialde bat, eta bertatik Australiara joateko aukera izan zuten, zehazki Australiaren mendebaldean dagoen Perth Bai. udalerrira, bertan hazi eta hezi da irankunda, bere kiroli ibilbidea ere Australian hasi zuen, dirudienez Perthen portu oso garrantzitsu bat dago eta inguruan ere zeinbait mineral edo eta arrobi koka daitezke eta beraz immigrazioaren ba, edo immigrazioaz baliatu den udalerri bat izan da eta bertan hasi zen irankunda, esan bezala, kirol ibilbidea Australian hasi zuen, ondoren Munitzeko Bayerrek fitxatu zuen, bertan egia zuela aukera handirik izan eta utzita egon zen besteak beste Suitzako talderen batean eta iaz fitxatu zuen Watfordek, orain Ingalaterrako bigarren mailan dabil, Championship mailan, baina Mhm. ni momentu honekin geratzen naiz, bizitzak ematen dituen gorabeherak edo aldaketak irankunda lehen saioan ere aipatu genituen munduko txapelketa honetan izango dituen jatorri ezberdinak, jokalari asko eta asko direla beste herrialde batean jaiotakoak eta jaio ez diren herrialde bat errepresentatzen ari direnak eta kasu honetan Nestori irankunda azpimarratu nahi nuen. Beira, historia nuen ezagutzen, gola bai ikusi nuela, Turki sartu dira, eta gaina sekulako gola da, noraitek ez badu ikustea, kontraraso batean ia berak bakarrik egindako jokaldia, eta atzelaria atzean utzi, eta erki sartzen du atezainaren zutuinetik gola. Eta beira, enekien nik historia hori, Perth aipatu duzula, Perth Australia denok dakigu, ezea handia den Australia, eta Perth egia da hor mendebaldean dagoen hiri handi bat dela, 2 milioi ingurukoa, baina egia esan inguruan ez dauka zer, itsasoa eta basamortua eta basamortua. Zerbait adibideat jartzearren, Sydney edo Melbourne, Brisbane denak beste aldean daudela, Australiaren ekialdean daudela, hor esango dizutzen zenbateko distantzia dagoen, baina Sydneyetik Perthera, esan Perth, parkatu nire hauskera, Josu? Ez bertakoa dirudizu, lasai, Jose Mari. Ez du? Bai, konexioa galdu dugula dirudi, Jose Mari. Ez dakit, ez ara zu Perthen egongo, ez da, Australian? Bai, ez zuten dira zuaren, bai? Orain bai, berriz erortxe konexioa berreskuratu dugu, Bai. Gaurkoan Perthen dabil Australian, Jose Mari, konexioa galdu dugu Guk ere, batez, baina... Infantinok eskatuta hidratazio pausa egin dugu, eta... Bari, esaten nahi, Perthetik adibidez, Sydneyra, ia marra zuzen bat dagoela esan daiteke, baina 3.707 kilometro daude. 41 ordu inguru izango lirateke kotxez, 8 egun bizikletan, edo oinez jungo bazina, zure hankapuskekin posible, 820 ordu inguru. Gainera esan duzun moduan, desertu erraldoi bat gurutatu beharko genuke, beraz, ez dakit nik kapaz izango ginakeen, gaina hori, Australia hori da, ez, akaso mapetan ikusita, ez zaigu iruditzen hain handia denik, baina sekulako irla erraldoia da, eta hori, eta hiri famatu edo handi guztiak Perth kenduta, Brisbane, Sydney, Melbourne, denak ego ekialdean daude, eta Perth egia da hor ezkerraldean dagoen herri isolatua dela, egia 2 milioiko hiria dela, baina ikusten duzte beste hirietatik oso urruti dago, eta kurioso egiten zai beti. Egia da, Australian Perth Glory da bertako taldekoa, bera, zan jokatzen duen jokari batek, beti segulako bidaiak egin behar ditu, etxetik kanpo jokatu behar duenean. Bai, bidaiak aipatu dituzula, kasu honetan, aurtengo munduko txapelketan ere hori gertatzen ari da, toki batetik bestera joateko, Mexikon, Estatu Batuetan, edota Kanadan ikaragarrizko distantziak egin behar dira, eta lehengoan irakurri nuen, inoizko munduko koparik kutsakorrena izango dela, distantziengatik eta abar, eta noski aurten ere talde gehiago ditugu,
beraz, distantziak areagotu dira, eta baita taldeak ere, beraz, inoizko munduko koparik kutsakorrena izango da, eta ez hori bakarrik, lehen partidan, estrainako partida horretan, Mexiko eta Hego Afrika estrainatzen ziren partida hartan, ez dakit ikusi zenuen, nik hauen ekien, baina lehen iragarkia, partidako lehen iragarkia, hor zelaian edo eta soropilaren atzean dituen iragarki armaia horietan, Arabia Saudiko enpresa batena izan zen, zehazki izena naiz gogoratzen, baina dirudienez, petroleoa ekoizten duen enpresa bat da, Ara, munduko enpresarik kutsakorrena. Beraz, hor ere tarte bat izan zuten, Infantino denentzat du tarte bat, eta nola ez, hor truko txiki bat ere badago, dirudienez, 100 milioi ordaintzen dizkio urtero FIFAri, eta hemen dut enpresaren izena Aramco enpresa da. Beraz, hemendik Aramco. aurrera, futbol partidak ikusten zabiltzatenean, atzean, hor, betiko publizitate arresi horietan, Aramco izena irakurtzen baduzue, badakizue, zer den. Bai, bira, nintzen fijatu, eta, bueno, bai, Infantinoren beste bat, ez da, gaina pentsatzen dut tipoa lasai da joaten dela oera gauetan, beraz asko etzaio axola, gero ere ukizuen aurpegia, Iranen aldagelara jaisteko, Iranen partidua eta gero, denei eredu bat direla esan ez eta, baina, bueno, egia esan, jendeak ez dauka ez lotxarik, ez ezer, eta, bueno, ikusten zaio hor, Infantino, Trump eta hainbeste ikusten diren historia munduko txapelketa honetan zehar. Baina, bueno, nik kuriosidade bezala esango dizut, 75 gol sartu direla lehen jardunaldi hortan, hontan 24 partidu egia da, eta batez besteko gol kopuru handiena izan dela, duela 78 urtetik, Suediako mundiala 1998tik, han 3,6 goldeko bataz bestekoa izan zen, eta jardunaldi hortan, hontan, 3,12koa, beraz, 78 eta gero, batez beste gol gehien sartu diren lehen jardunaldia izan da. Harrigarria iruditzen zait, datu hau, nuk esango datua entzun aurretik bataz besteko altuena izango zela. Iruditzen zait bai, pixka bat beti gora doala munduko txapelketa hau ere. Akaso azken egunetan izan ditugun partidak entretengarriagoak izan direla, eta lehen 2 egunetako partidak nahiko kaskarrak izan zirela. Baina, bueno, hortxe dago datua, golfesta izan dugu, eta golfesta aipatuta, Armaiaren kasuan, Jose Mari, ez dakit zer moduz doan zure porra hori? Bueno, ez nabil oso goian, baina oso gobean, ez ni badakizu, Erdibideak. ez dakit, Europara jotako aukerari gabe, baina bigarra mailan ere uste dut enezela jetxiko, bueno, egin ditut puntu batzuk, baina enaiz horrengo zenago bereziki pozik nire 11koarekin, zu uste ni baino ze hobeto zabiltzala, oraintxe ez dut gogoratzen, baina... Ez, ni okerra, no? Barkatu. Hemen besteak beste, badakizu, Portugal, Algeria, Txekia bezalako taldeak nituen, egia da, aitortu behar dut, eta zuri ere aipatu nizun, porra egin nuela multzoak begiratu gabe, ondoren konturatu nintzen, aukerak eta asko, esaterako Hego Korea eta Txekia, edo eta Argentina eta Algeria, multzo berean kokatu direla, beraz hor, puntu batzuk irabazten ditudan moduan beste batzuk galduko ditut, baina bereziki pozik nago, asko pozten hau, Abosek Faizullaev jaunak egindako gola atzo Uzbekistanekin, batu nizun hor nire aukeraketan egongo zela, eta Uzbekistanek munduko kopa batean sarturiko lehen gola, nik Armaiako 11koan aukeratutako bat izango da, beraz, lehen jardunaldia nahiko patxala izan da, ni ere erdibidean nago, pixka bat beraka begira, baina pixkanaka hobetuko dudan esperantzarekin. Ziur azkenean mundiala bakizu. Lehenengo jardunaldian akaso porrota, baina gero txapeldun izan zizkezke ikusi Argentina duela 4 urte, ez, edo eta horrelako kasuak eman izan dira mundialean, beraz, ikusi berko, Armaieko inelan gorakagoa zen, edo eta beste batzuk lortuko duten saria. Horixe da, Iran aipatu duzu duela gutxi, Jose Mari,
iruditzen zait meritu handiko berdinketa lortu zuela Zelanda berriaren aurka, jakinda zein den Iranen egoera, partida amaitu eta berriz Mexikora itzuli behar duela, Mhm. bidaiak, dena oso desatsegina izaten ari da Iranentzat, baina Iran aipatu dudan moduan, Irak aipatu nahiko nuke nik. Aha. Iraken kasuan, estreinaldian, ez dakit nik itxura honena eman zuen Norvegiaren aurka. Badakigu Norvegiak talde benetan txukuna duela eta bereziki aurrealdean basapiztiak dituela, besteak beste jalan. Baina asko gustatu zait Irakeko lehen ministroak hartu zuen erabakia. Ez dakit hau entzun duzun, Jose Mari, baina kontua da Norvegiaren aurkako partida ura berandu xamar azten zela Iraken, zehazki goizeko ordu batetan azten zen, beraz partida gutxi gora bera goizeko 3 amaitzen zen, eta lehen ministroak erabaki zuen, zehazki Alif Ali Al-Zaidi jaunak erabaki zuen, urrengo egunean lanordua edota lan eguna pixka bat atzeratu behar zela. Goizeko 8etan sartu beharrean, jendea goizeko 10etan hasiko zela lanean, eta erabaki hori hartu zuen. Lanordua aldatzea eta partida behar bezala ikusteko eta ondoren atxeen hartzeko, asteazken honetan zehazki, lanordua goizeko 10etan hasi zen. Beraz, hemendik besarkada handi bat Alif Ali Al-Zaidi jaunari. Bai, bueno, ala erabaki bat zuen, nik ez daukat ezer esateko. Alfaide jaunari, bueno, argia esan Irakek aspaldi ez zuela mundiali jokatzen, partida polita zeukaten, eta bueno, jendeak nik uste eskertuko lukela. Futbolzaleak zirenek ere, bueno, futbolaren gatik lortu zuten, zakaso egun batean berantago sartzea lanera eta lokuluxka pixka gehiago egitekoa. Bai. Eta, bueno, nekien, baina bai, ondo dator izan menea guk egun batean mundial bat jokatzeko aukera balin badaukagu, proposatu beharko zaio, lehendakari jaunari horrelako zeo ez da? Bai, hori bera, esan barri zuen, etorgizun hurbil batean Euskal Selekzioa ikusten badu munduko txapelketa batean, hortxe, lehendakariak hartu dezaken lehen neurria aplikatzeko modukoa iruditzen zait. Primeran, hori, ez dakit, gero akaso selekzio indartsuenetatik, ez dakit zein ikusten duzun oraingoz indartsuen, edo zeinek konbentzitu zaituen gehien, edo ez dakit nola ikusten duzun? Bai, nik hemen bi aipatuko nituzke ziur aski, alde batetik Ingalaterra, kritika esente egon dira hasiera batetik nola ez Thomas Tuchelek egindako deialdi horrekin, jokalari garrantzitsu asko kanpoan utzi dituelako, baina iruditzen zait, bereziki selekzioen arteko txapelketetan, askotan ez dela draft bat edota all-star bat egitea kontua, baizik eta zure taldea osatzeko ahalik eta aukeraketa onena egitea. Askotan ondorioz izen potoloak kanpoan geratu behar dira, baina zuk ideia jakin bat baduzu eta ideia hori garatzeko behar dituzun jokalariak beste batzuk bat dira, hortxe aukeraketa, eta hor, ziur aski Thomas Tuchelek kritika jaso dituen arren asmatu du, eta nola ez, aurrekaldean Harry Kane bezalako jokalari bat edukitzea iruditzen zait oso garrantzitsua izan daitekeela munduko kopa batean, ikaragarrizko jokalaria iruditzen zait eta diferentziak marka ditzakeena, eta bestetik, beste bat aipatzearren, gaur egungo munduko txapelduna aipatu genuke, zergatik ez, Leo Messi nola ez beti bezala ikuskizuna ematen lehen jardunaldi honetan, egia da Zidanen semeak, Lukas Zidanek ere errazasun batzuk eman zizkiola. Bai. Baina, bueno, Argentina oso talde indartsua dela pentsatzen dut, lehen partida honetan erakutsi zuen, Algeria talde puska da egia esan, jokalari oso interesgarriak ditu eta 3 eta huts galdu zuten, baina emaitza hori baino askoz gehiago direla esango nuke, eta talde afrikarrak oraindik ere emaitza onak lortu ditzakela, baina nik bi talde aipatzearren, bai Argentina eta bai Ingalaterra aipatuko nituzke. Ez dakitzuk beste talderen bat aipatuko zenukeen? Bai, bueno, ados nago zurek bi taldeekin, egia da Ingalaterrak atzo partio ona egin zuela, baita ere, partio polita zen, Bai.
Kroaziak talde ona dauka, oso betero naia talde ona, eta nik uste lehenengo zatian ondo lehiatu zuela, eta berdinketarekin joatea lortu aldageletara, baina gero bigarren zatian ere da martxa gehiago sartu zuela Ingalaterrak, eta benetan talde sendoa eta ona izango dela erakutsi duela, eta nik uste Tuchelen aldaketa hau ondo etorri zaiola. Egia da, Tuchel, bueno, entrenatzaile bat, egia da, leku askotatik gaizki ateratzen den entrenatzaile bada, bueno, oso izagera partikularra dauka, baina egia da ere, beti lortu ditu emaitzak, ez? Txapeldunen ligako izaten Chelsea-rekin, pero Frantzian eta Alemanian Bayern Dortmund eta PSG-rekin hainbat titulu lortu dagoa, eta beraz, bueno, Inglaterran, denbora gutxi egoten bada, akaso emaitza lortu ditzazke, gero asko egoten badagian beti bezala gaizki aterako da, baina eta beste bat aipatzekotan, bueno, Frantzia esango nizuke, bueno, lehenengo zati agia da nahiko eskaxe egin zuen, asko kostatzen zitzaion Senegalen kontra, Senegaleko oso partioa egin zuen, eta erakutsi zuen zergatik den Afrikako talde honenetako. Baina, bueno, akaso esaten ez, Deschamps-en futbola, bera Baionakoa izan da, eta, iparraldekoei minik egin gabe, esan daiteke akaso iparraldea bezala, Euskal Herriko iparraldea bezala dela Deschamps, ez da, bere taldea, polita, baina akaso neguan aspergarria, ez da. Ez gauza hundi egiterik, Frantzia ikustea askotan ez da oso entretenigarria, baina aurrean dituen jokari puskekin, partio bat erabakitzen dizu, eta horrek uste genuen Olise, Mbappek, batez ere bi horiek lehenguan egin zuten partidua, eta atzean sendotasuna erakutsiz, naiz eta Mike Maignanen atezainak ere zuen ogun oso nauki. Bazken hori, Mbappe eta Olisek bi jokalditan partida bat erabakitzen dizute, eta nahiz eta gero gainontzeko 70 minutuak sekulako sekulako adreilu puska diren, garaipena eta Frantzia, Dechampsen Frantzia aspalditik horrela izan da, eta emaitzak azkenean ateratzen ditu, eta horrelako txapelketatean horrek balio dizu. Ni ere ados, egia esan, zelai erdian hor iruditzen zait arazo txiki bat eduki ezakela Frantziak, duela urte batzuk Pogba, Kante eta Matuidi bezalako jokalariekin zelai erdi nahiko potentea zuen, eta gainera Griezmannek zelai erdia eta aurreko postu horiek lotzeko lana oso ondo egiten zuen, jokalari berezia zen horretarako, eta iruditzen zait, akaso perfil hori falta zaiola gaur egun Frantziari, ez dakit Txerkik hori egin dezakeen, esango nuke ezetz, Olise akaso lan horretan ikusi dezaket, baina ea nola lortzen duen Dechampsek zelai erdiaren eta aurrekaldearen arteko lotura hori lantzea. Goian egia delako ikaragarrizko alternatibak dituela, Due, Dembele, Olise, Mbappe pasada da, aurkitik ere Barkola bezalako jokalari bat irten zen, Txerki denetarik du aurrekaldean, baina zelai erdi potente bat gabe ez dakit nik finalera eta finalerdietara iristeko moduko aukera izango duen, baina oso adoz zuk esan dezunarekin, ikusteko agian ez da oso selekzio entretenigarria izango, baina gauzak ondo egiten dakizki, atzekaldean ere talde sendoa da, eta urrutira iritsiko dela iruditzen zait Dechampsen taldea. Gaurkoz ondo badarituzu, Jose Mari, hementxe utziko dugu lehen jardunaldiko errepasoa, oraintxe bertan atxeen aldira iritsi dira Txekiar Errepublika eta Hego Afrika, momentuz bat eta huts ari da Txekia irabazten, eta aipatu behar da, bi talde hauek lehen jardunaldian itxura oso kaskarra, erakutsi zutela, bai Txekiar Errepublikak eta bai Hego Afrikak, lehen partida hori Mexiko eta Hego Afrikaren artekoa nahiko patxala izan zen, eta Hego Afrikaren maila, bezakit, trintxerpek erakutsi ezakeen antzekoa. Bai, esan ni, sarrituta galitu nintzen. Akaso ere izenez eta, izan daiteke mundialean dagoen Afrikarretatik aulena, baina nik ere jago espero nuen historikoki beti izan da, ez? Bintzat, horpegi eman duen selekzio bat, eta egia oso talde benetan aula iruditu zitzaidan. Egia ere Cesar Sampaio epaileak ere, protagonismo gogo gizuela lehen partidoan, 3 txartel gorri adieraz zituen, eta okerrez banago lehen jardunaldian egon diren txartel gorri bakarrak izan direla, eta batez ere bi oso eztabaidagarriak, eta baina hala ere, Hego Afrikaren partidua oso kaskarra, eta Txekiak are dio zaila zukan, Hego Koreak beti paperona egiten du mundialetan, baina nahiko ere partida kaskarra egin zuen
Ego Korearen kontra, eta Ego Koreak esan nagusitasun osoz garaipena lortu zuen, eta 2-1 akaso ere motz gelditu zen ikusi genuena. Eta gero, baina bueno, esan dakoa, orain Txekia irabazten, eta azkenean 3 punturekin aukera asko ukiko dituzu ere 3. bezala sailkatzeko. Ere, azken jardunaldian Mexikoren kontra jokatu beharko du Txekiak, eta ikusiko da ze aukera daukan talde europearrak. Primeran, hementxe izango gaituzue bigarren jardunaldiaren amaieran, lehenengoaren errepasoa egin dugu, eta Jose Mari, beti bezala, nire aldetik plazer bat izan da, orain bai, saioa amaitzerakoan hidrataziorako atsedenaldi bat hartu beharko dugu, baina ondoren ere partida dugu, gaueko 9:00, nola ez, Suitza eta Bosnia-Herzegovinaren artean. Beraz, beti bezala, eskerrik asko, nirekin tartetxo hau partekatzeagatik, eta datorren astean ere hementxe izango gara. Hori da, Josu, hidratazioa beronekin, urarekin izan daitela, mesedez, ezazu osteguna da honedikan, ezazu ere gorputzan hastu, eta besterik gabe, bai, gozatu, bigarren jardunaldi hau, eta hurrengoan ere itzuliko gara, oraindikan albiste gehiagoekin eta notizi gehiagorekin. Urren arte, Aio. Baloiaren atzetik doaz 22, jokaldi bikainak da 11 opari.